Idazmenarako oso tipo interesante bat aurkeztu nahi dizugu. Bere izena da Daniel Cassany, eta asko ikertu du zer dan idaztea, nola idatzi, nola irakatsi idazten batez ere aurrei, eta gazteei. Baina nik uste dut bere ideiak oso aplikagarriak direla baita ere gure programaziotan, bai. Berak idatzi zuen La cocina de la escritura izeneko liburu bat, eta bertan besteak beste halako formula bat egiten zuen zer dan ondo idaztea. Orduan zuek formula hori ezagutuko duzue, Daniel Cassanyk formula honetan aipatzen dituen gauzak landuko dituzue, eta zuek ere zuen formula propioa sortuko duzue. Gero galdera bat erantzun beharko duzue, noski, galdera zein da? Eta oso galdera magikoa da, galdera magikoitako bat. Ze oztopo topatzen dituzue idazten duzutenean? Bakoitzak topatuko dituzue batzuk, askotan berdintsuak izango dira edo berdinak, eta beste batzutan ez berdinak, orduan horretaz ere jardungo dugu, eta batez ere gero tutorearekin ere itzengo duzue. Eta gero, ariketa pare bat egingo dituzue, bat aditza lantzeko, eta besteak, alergien inguruko aholku batzuk prestatu beharko dituzue, bai? Hoxe izango da gutxi gorabehera idazmenari dagokiona.